Kaixo lagunak, eguerdion. Gauza batekin hasiko gea gaurko saioa. Begiak itxi eta ametxetan hasiko gea. Begiak itxi eta ametxetan naizela dirudi. Ez zaudete ametxetan, hementxe dakago abeslaria, etorriak kosinatzea eta abestea, ezta? Irudimenaren proiekzioa naizela dirudi, baina zurekin nago mundu ez ezagun hontan. Ai, ama, hemen gurekin, deine, ikusi zu ezea bost goxua dakan, eta errezetan nahiko goxu ingo du, ezta? Bai. Zu bainakoa kostatuko zaigu, baina saiatuko gea. Adi lagunak, saio bikaina datorreta. Bueno, deine, ikusi deu, gitarra eta guzti etorri zela. Zure agotzak ez du instrumentoik behar, baina bueno. Ez baino asko da, ondo etortzea bai, instrumenton bat bai, laguntzeko. Ikan joko aldezu zerbait laguntzeko, bai, kareia preparauta. Bueno, gu irrikitan entzuteko berrizea. Bueno, kosina zemuz moldatzezea. Bueno. Bai, gauza basikuki den ondo, baina gero ja komplikatzen hastean inda, ja atxei da gurasoi da lagatzei ja. Bueno, lasai, errexea izango gaurkoa, izango txekor bustana, saltxan ingo deu, eta gero purbe patata eta juka horiek prefituta. Erreza eta goxua, xamurra gainatako zaigo, ikusiko zu, saio paregabia. Adi lagunak, ondo pasako deu, musika entzun eta kosinatu. Bueno, lagunak, eta deine, esango izuet, pausuz nundik noa ibiliko gean, ados? Bueno, azteko eta behin, inbiar deuna da txekor bustana saltxan. Nola ingo deu? Lehen da bizik txekorra ingo deu, puxetetan moztu, bustana, irinetik pasa, bueno, gatza eta piperra botata, eta prejituko deu lapiku baten aparte. Gio, ingo deuna da, eltze azkarreko kasuelan, ingo deuna da, barazkik bota bertara. Bai tipula, bai porrua, azenaiua, behin hori ondo zukaldetuta da honean, botako deu tomatia, puxketetan, botako deu errexil xaharrare bai, eta lagako deu pixka gehiago zukaldatzen. Ondoren, botako deu ja, prejituta dakaun, aragia bertara, botako jau ardua salda, itxiko deu, eta gixatzen utziko deu. Behin gixatuta da honean, ingo deuna da, iriki, aragi katea, dena birrindu, iragatzi bihar badu, eta barrengorrik ingo dituguna da, lapikuan beste alde batetikan prejitu, eta gure gixoa gehitu, bale? Hoi izangoa gaurko oinarri ja. Eta gero lagungarri bezala ingo ditugu patatak egozi, behin egozita denean esne eta gurinakin birrindu, eta gatzan ikutuare bai emango jau, gure patata, eta gero juka hori ingo deuna da zuritu, fin-finak moztu, eta txisp batzu bezala prejitu, eta orduan izangoa. Bustana saltzan, pure patata eta juka txipsakin. Ados? Jaten ondo, ezta? Bai. Gustatzen zaizu txekorra? Bai, dana. Bai, dana. Oso ondo eramango gea orduan. Bueno, lagunak, lanien jarriko gea eta aldi berian gauza kontatzen hasi behartzea. Ados? Vale. Bueno, ingozuna da, azteko eta behin behitu. Zane jo hauek txikitu behar ditugu, zuri gailu emango izut, hoiezek zuritu, eta ni txekorra buskatzen hasiko nahi, bale? Bueno, mosten, buskatzen ez, mosten. Hori bai, ez da erretxa izaten, batzutan ez dakit aizkoa berreten, hemen inbiar deuna da, bilatu, nundikan moitzen dan, eta bilatzen badeu errez mosten deu. Heber, ezurtxua hemen daka, erdin sartu berdeu, eta hor errez mostea. Ez badeu hor harrapatzen, aizkoa bihar deu, baina bueno, saiatuko gea, harrapatzeten beti lekutan. Bueno, ekin horrekin, eta ni honekin hasiko naiz. Bueno, ze kanta goxua, Zu begiak itxita ameste alde zure, bai. Bai. Bai, Zerren ari reintzen un kanta, ze etortze zaizu burura? Jo, kantu hau inun, pixkat kantue ametzan ingurun ez dijue, baina bai izen dala musikie, enzi osotasunien amets bat. Eta, zinitzen 14 urtekin, hor nire kantuketa sortzen. Bai. Eta,
gaur egun ja 19 hauzkiz eta guen diken hortan segitze. Ondo, goizo hasi zinan, 14 urte txokin hasi zinan, Bai. Ona, eta noiz eraman zenitun holtza batea zule lehendabiziko abesti hauek? 16 urtekin hola. Izen zan gazte amaketa lehiaketan, Bai? eta finalea jaunitzen, suertez, eta, 16 urtekin Vitoria Eugenia baten hor, 200 pertsonan aurri, estenaion bakarrik kantatzen. Eta, ze muskuntzan hori? Oso ondo. Hori, ensaio bezala eta holtzetan Bai, juteko bai, ezin bai. hobe, ezta? Bai. Hor ja nervio danak bota zenitun. Bai, bueno. Ona. Beti oten dira nervioak, beti, ezta? bai. Kudeatzen jakin biharra, Hori da. ezta? Vale. Eta zenbat abesti dazkazu denia? Nun jakingo esaten, baina igual 10 bat edo bai. 10 bat edo hola bai. Eta diska bat dakazu martxan ja, o nola zuaz historiakin? Guain Ahora rapatzeten hemen borrokan, Soinu raro bat entzuten bazu, ni naiz. Guain aigea, kantu berriek ateatzen, eta plana da, hemendik 2 hilabete o hilabete dira, EP bat edo disko bat ateatzie, fisikoa, eta Ze ona. ze sortzean hortik aurrea. Eta geho, abesti hori guztik, zu komposatzen dituzu, zuk ite dituzu danak, edo nola egiten dezu historia? Guain arteku behintzet ni komposau izen ditut. Hori bai, gero ja behin produktorin ajundakon, beak laguntzeit, eta, baina gehien bat nik iteten. Zuk itetuzu histori guztik, Bai, letrak eta danak neriek, eta musikalkire, saiatze geha, zoze politein, da jendin guztokoa, eta ere guztokoa haitie, da, Honena, zure guztokoain, zuk ondo Hori da, goxatzeko, eta bai. zu goxatzen nahi basea, bestia goxatu garaziko dituzu, Bai. seguru. Bale, hori organikoa bota hemen barazkik, Vale. hortxe azalak eta hori, eta bestia lauki txikitanin, eta bertara botako dugu. Ez oso txikiko, gehu nola birrinduin behar dugu, Vale. ez da okuido ikan. Eta lehendabiziko abestia, Beñe, zein izan zan, goratzeko zea, ez da? Kantu hori sortu nun, eta, klaro, ni nire etxin pianuen da praktikatzen da, ama etorri ziren da, zantziten, ze kantu politia da, zeinena da, eta hasiera baten izan un beste baten azala, ez dakit, 14 urtekin, ez dakit, lotziatiko. Bai, Bai. Eta gero zan azkenin neri zala, eta, hor, hasi izan, no seke, eta zehozein berko deu kantu honekin, da, azken agurra izeneko kantu bat izen zan. Vale. Eta, hortxe. Eta zergatik azken agurra? Kontatzen pixkat, pertsona baten faltan zaudenien, hor sortze izun sentimentu horrek, sentiara ez zeizkizun, sentimentuek azaltzeie bertan. Eta, hoxe da gehien bat transmititzen, Beti zure bizipenak eta zure histori kontatzen dituzu zure abestitan? Gehien bat bai. Ez baldin badan nire, igual nire inguruko jendiei gertauza eskonak, eta hola. Gertuko histori Hori behintzat, da. ezta? Vale. Eta esan dezu batzutan laguntzen dizuela konposatzen beste konposatze batzuk edo zenek laguntzen dizu? Konposau nik itet, eta gero hori bai, ja behin kantueia inda da honien, izetea produktore baten ajun, sonido profesional batekin grabau, eta hortan bai, produktoriek eta asko laguntzeitela, igual gitarrakin edo beste instrumentu batzukin errestasun handik ez dauketena, pixkat, musikie o kantue pixkat, genera, Zindia instrumentuak ez dakazu nahi beste eskuta, zindia eskua ondo hartuta kasuna. Esku ondo hartuta, teklaue, pianue, eta holako gauzatan. Eta hoi dana, nun ikasi ezu hoi dana? Musika eskolan, hasi nintzen 8 urtekin, Vale. eta, hasieran hasi nintzen, pianukin. Eta gero ja, 14 urtekin hasi nintzen kantoko eta gitarrako klasiek hartzen. Vale. Eta, orduan, esan nun, nire idazten hasiko naiz, eta, hasi nintzen letrak idazten, eta gero ja, musiki jartzen letra hoiei, eta ja hola sortu die, gainontzeko kantu da. Ze, eta hau etxetikan zer, no etxian bazen familino, aitona, amona, gurasoko, zabaen bat, musikerua zian. Amamak eta atxit eta amama, betikue, korun kantatze bela, baina poko maz, ez dauket familien esatean beste inolako loturei musikikin. Vale, ez dago musikero bat, hola, holtza gainen da jola nikan, hola, xasuzea pionerua esatean bezala txian. Hauek honea, botako? Bai, bota bertara, eta ingo zuna da, tipula guain zuriture bai. Negarrez ez da altzea tipulakin. Piskat, jartzen bada triste, ez da triste da hola negarrez. Baizik eta tipula gati dala, Vale, ondo. Eta hau guztia, badakitu guain, taldeki dian jute zehala, ez da? Zema zeate taldian guain? 3. 3 zeate, vale. Eta ze egiten dezue bakoitzak? Bakoitzan eginkizuna zein dia? Bai, ni nintzen naiz gitarra elektrikue eta hautzakin gehien bat. Bai. Eta gero, maialen, ibiltzea teklauen,
eta gero baita ere laguntzei batzutan ahotzakin daola, eta gero Paula baterien, gehien bat. Eta hiru zeate hori da. Ados, ondo. Eta nundi noa, zein izan dagoela kontzertu eharrena jo zuena edo esan dezula jope? Jo, aurreko urtin bastante euki genitun. Osa, onginen kutsakultur, hemen Donostialdien itean, residentzia bezala eta musiko berriek eta hartzeitue kontun. Eta orduan, hainbat kontzertu eta hola lotu zizkiguen, eta orduan, Osa, gira polita indezu aurreko urtean. Aukeri auki genuen, Toni Banen jotzeko, Itxas Festivalien, gero baitare Hernaniko Biteri Kulturretxien, eta orduan, aukera asko ireki dizkigula. Batekin gatu berko bazina zenekin, zein izan zan bereziena zuretzako guztitatikan? Baten bat izango, zan bestia baino bereziago, ez tesunai guzti, ez tesunai guzti. Bueno, bat esateatik izen zan, justu aurreko urtin, kutsakulturreko residentzio hori despeditzeko bezala, ingenun azkenengo kontzertukin izen zala tabakaleran bertan. Vale. Gaina leku eharra, ez da, horrek espazio eharrakin, ez da? Bueno, eta aurten pentsatu dut, uda berria eharki etorriko gala, ez da? Pixka kontzertuk eta lotzen, eta, pixkanaka. Ala biardo, gauza honak pixkanaka egiten dira. Bueno, eta hau guztia, etxian zemo zera mandue? Zatik, oso gazteatea zea hor arrakastan, ez da? Etxien egia izan da beti apoiau izen dire. Hori, gaina ez dala ez dara mundu oso merkie, hau da, instrumentuek, produktore bat ipagatzi eta ere etxin beti apoiau izen dire danakin. Hori, azken, ikusteze belako baitare guztu aitetela da. Gogotxu zeundela, ez da? Zarun alde hortatik gurasuei oso eskertuta da, bai gurasu eta bai etxeko dana lagundu izen dire nahi. Ondo, ala biarra, azkenian olako gauzak beti etxetikan laguntza da honian erretxago juten dira historik, ez da? Bai, xatikan zaiak dira, aurre haitia, eta batzuk etxene oztopok egoten dira, zu esan dezun bezala, batzuk ekonomikoki, beste batzuk, gurasok igual beste historita daudelako, eta beste batzuk esateguelako, nola musikero, venga, FP bat ikasi eta segi lanea, ez da? Eta mekatzi lamar. Hau mozteko, nola ingoto? Hori mozteko behitu, garrantzitsua izatea ondo indezu galdoetzera. Aurrena goiti berain behin, eta gaia, behin hola da honian, nola oso dantzaria dan, biribila dan ez, joia, hola jarri, eta guaina hola moztu, tiretan, da sartuko dugu bertara. Ingo dutena da nire porrua moztu, eta hola ja hiru barazkik martxan dazkau. Eta deine, zu, nungoa zea? Azpeitiarra o urrustildarra o... Duda eukiezu, zergatik, segun nun gauzat ezatezu, segun nun bestia. Ez da, batzutan urrustildarrak pikaitei ezate deunin, azpeitiarra gehala o... Zuen identidade propioa aldakazue. Urrustildarra fuerte uste jau. Gure zautan ezate, gu zanpela jokua gehala. Ezate zautarrak. Hori gero segun noa jutegian eta pijua nahi badeu izan, ezate zaustarrak gehala. Ja, kokatzeko mapan da. Bueno, hemen txere, buelta bat emango jeta huei. Beitu, hauek ingoitugu txikiak, bakarrikan alde batetik da bestetik. Baina ingoitugu haundi horiek, 3 edo 4 aldetatik, alde guztietatik zigortu behar dugu, bale? Bueno, eta badakit, zure gurasuak hosteleroak diala, ez da? Bai. Eta berna azpeitin bertan? Ez, jatetxi daukebe, justu urrestila bidian. Urrestilako bidian, bale. Beitu, nahi baituzue behaiek, ondo ezagutu, bakizu hemen erreportaia dazkaula, eta gaurkoan jungo gea, deinen gurasoen erreportaia ikustea. Zuk emango aldezu pasua, adibidez. Esan zazu adibidez, gaur jungo gea, eta esan noa jungo gean. Gaur jungo gea jaialai jatetxea, bertakuz esatiguen. Venga, guazen bertara. Kaixo, Joseba, eta Deine, aber platoan, zer egiten dituzuen, eta ni alaitz naiz, jaialai jatetxetik, urrestilatik, eta ikusi nahi badezue bertan dagoena, sartu gaitezen, eta ikusi dezagun. Jaialai jatetxea, 1989an, Felix Agarmendiak sortu zuen, eta gero, urte batzu pasazienean, semea Izak, hasi izan sukaldaritza ikasten, eta 1987an, ireki genuen, oain den jaialai jatetxea. Gero sartu nintzen ni, gero sartu zen Iban, nire kuñatua dena, eta poliki-poliki, junda, haunditzen eta familia geho eta gehiago sartzen. Jatetxe familiarra da.
1711 urteko errota zahar bat dugu hemen. Eta gero beste dana zan baratza bat. Orduan obra berri egiten jungea, eta pusketaka jungea, azkenean Jaialai jatetxea gaur dan egunetan arte. Espazio aldetik Jaialai jatetxea daukagu banatuta jangela handi baten, momentu honetan gauden jangela hau, gero daukagu beste kristalera bat, justu hemen daukaguna, eta gero daukagu terraza bat, lekua proposa da adibidez, familiko bazkariak, jaunartzeak, ezkontzak, jardina ere zoragarri dauke, etxe handi bada azken finean. Gastronomia aldetik, astenetik ostiralera gehien bat eguneko menuarekin egiten dugu lan, baina egia da asteburutan kartako jakiak eskaintzen ditugu, eta aparte beti garaiko produktuak ere erabiliz, beti edukitzen dugu kartan eskaintzeko hainbat plater. Orain aurkezpenak eta historia zuei kontatuta, pasatuko gara Sukaldera, eta bertan Isakek egingo digu plater goxo bat, errezeta bat, eta espero dut zuen gustuko izango dela. Gaurko errezetie da barazkiekin indeko lur bat, ganboiekin. Osagaiek ibiliko dituguna izangoa sopakue, ganboiek, txampiñoiek, brokolia, bainak, azenarioak, esparraguek, romaneskue, espinakak. Eta dekoratzeko ibiliko ditugu 10 oreakin egindako torta batzuek. Eta platerantzako gero dakeu sorpresa baten, platau ere izangoa palamoko plater baten. Eta horrek emango jo bere toke finala. Azteko, egingo deu sopakukin sopa bat. Egingo deu baitzuile jarri, eta pixket gorritzean nien, ogile rallauta botako jo, salda pixket, irekiteko ukiko du pare minutu, eta listo. Eta gero reserbatu egingo du. Plater hau hiloba baskulinarin dago estudiatzen, eta arek berriz errezeta berri batzuketan egitu kartzia, palamoko plater hau guztaitzaigun, esan genuen, plater bat behar dugu, platera honei ondo jutezakona, eta orduan horti sortu zen, sopakukin simulau lurren nola dan, eta gero berdurak barazkileek nola lurreti datozte, barazkileekin plater poli bat egitie eta berezi xamar bat egitie. Bestaldetik ingoitugu berdurak banan-banan egozi. Feliza, hasi zen gure atxekin, ondik hemen segitzeu, edade bat dauke, baina hemen beti gazte hartien, beti martxan, mantentzeu bere vitalidade hori ez. Jatetxe honetan, Damaskit, 1900 eta 89tik hementxe, laneen eta aldeten egiten. Eta gero bihitza mozten ebaien, aizkorekin. 83 behituta usten, laizter. Lagunduko jat hilartetik aurrea, kementierren. Errez, enterrau. Ezken nere etxin aspertu iten naiz bakarriken. Ez dauket nobiloi, ez dauket andarai, ez dauket influencerrik, ez dauket triki-triki, ez dauket ezerretan. Ni hemen ibiltzen naiz honei laguntzen, da guzta etortzen naiz de. Iesa. Musu handi bat, asko balio dule, bai beak, primero beak, eta gero bere aitak. Asko ezautzen dut, eta azkena saluda nuen getaien afaltzen zegoen da. Hola, Carlos esarillo, hola, oso simpatiko. Porque die de la leche. Eta bihotzetik, eskarrik asko Jaialeirekin akordatzeatik. Jazta. Eta gero, azkeneko momentuen, ingoitu ganboiek, salte hau, plantxan, eta gero bukatzeko botako jau danai, gatzan parte soja hiliko dugu, eta ala ingo danan zaborie potentzia. Gure plater izerrak izango ziren txapelak ongunak, garaien ez gaude, baina, laizte hasiko geha onguk jasotzen. Eta beste plater izer bada txarlota de rabo, ez? Beti eukizen dugu kartan, eta da plateretako mitiko bat, eta asko hartetzuna. Eta gero, indala urte batzuek, ziginen geure ogile deiten, hau ere nahiko ezito handilea auke, jendi asko gustatzeko, eta, masa madrikin inde, eta hogi natural bada, eta, jendik asko eskartzen. Hasiko geha plateratzen. Joseba, hementxe gure gaurko proposamena, espero dut gustatu izana, eta hementxe gaude, nahi dezuenerako, Jaialai jatetxetik, Urrestillatik, eta urren arte, agur! Aupa, laitz!
Izak eta Felixa, familia txukuna da gazun, Bai. Beti buru belarri hor lanian, ez da? Bai, alaxi biltzen. Ze gauza goxua indezuen gaina, ibiltzaltzea zu behi eskua botatzen, tokatzen zaizu? Batzutan bai, bodatan da, jende asko da honin, lagundu inber Eta bodatan gioz, zuk esan, nik lagundu ni musika joken ebazue, ez? Guendiken kamarera o sukaldean. Katxiz lamar, bueno. Eta horrezalde zu pentsauen musika zuzenian hor, jatetxian hor. Bai, haidie bat, antolau nahien, igual, urte ontako udaran, o terrazan, o jardinien. Asmatuko zue, zeo laiten bazue. Holako gauza eharrakin, famili giruan, danan, aprobetxatu bihar da. Eta holako altxorra ukita etxian, Bueno, jarraitingo dugu, mil esker, eta pasatzen nahi zen zeo jatea. Hemen txerazkau, behitu barazkik, zei txura hartzen nahi dian, ja pixka bere karamelo hori ateatzen nahi gea, eta goen inbiar deuna da, bertara bota, bai, zagarra, bai, tomatia, eta gero ingoitugu barrengorrik garbituta esan deuna, laukitxotan ingo deu, ingo zuna da, lehendabizi enborrak endu, lokatzik ez deulako nahi, txukun jarri eta txukun daudenian laukitxotan ingoituzu, bale? Venga, hoi zure kontu, patatare mentxedak hau martxan, eta bueno, aldi berian, zein da familiko zukaldaria, hor ikusi deu, baina ez dakit telebizta matzutan makizu segertatzea. Zukaldari jehatxe. Aita alda zukaldaria, bale? Eta gero, ama izan atxekin, da, dana bukadebe, jaiale jatetxien lanien. Bikain, eta zure bai aitan, badakit musikera zehala, baina ez dakit aitan urratzak jarraiten dituzu, guraso eta familiko urratzak, hostelera bukatu behar dezu? Ez dakit. Ez dakizu? Ez da plana. Zerta izia, ikasten aizia zerbait? Bai, ikusentzunezko komunikazioen. Bale, orduan ez dakit, igual zukaldean, baina hemen bukatuko zu igual. Igual, hemen bukatuko. Ai, ama, ze ona. Bueno, eta ikusentzunezkotan, zertan azadezen, bagarren maian, nuntza izia ikasten? Naho, bigarren maian, ikusentzunezko komunikazioen Mondragon Unibertsitatin, Aretxabaletan. Bale. Eta, hortxe. Guztua, Bikain, zenbat urte dia ikasketak? 4 urte. 4 urte. Bai. Bale, guain bigarren guan zabiltza. Hori da. Eta ze guztua, ez da? Guztua zabiltza orduan. Guztua, bai. Bikain. Ze ikasten dezu hor geneina, ze arlo ematen dituzue? Guain aia telebiziokin, hori aurkezle, platue, kamarak. Vale. Aurreko urtin eman genitun irratile, argazkilaritza, zini ere bai pixkat. Bale, osatanetik ikutzen dezue. Hori da, arlodanak ikutzen da gero, Eta gero 4 urte eta gero zeiten da, norbait profesionalizatu iten da, eta igual ja jutezea bai telebista, bai irratira ja buru belarri, o gero ja praktikak aztezeat egiten? Datorren urtin dazkeu praktikak, da, normalin izeteiek gustatzen. 3. urtian ja praktikak, bale? Gustatzen leku baten, eta... fine baldin mazea, segun enpresio, segun nuntza den, suerti baukezu, bertan geldiu, eta... badakizu gutxi gara bera nundik noa ibiliko zean, ja badakaizu ratzoiek, guendikan itxoin behar dezu. Pentsatu, udara hu pasatu behar du ondo pentsatzeko. Komunikadora bezala, irratien da, gustako ziten lan haitia. Hori dauke etzea bezala. Eta irratian, telebistan, badakizue, hor... Irratian lan egitea, baina irrati barruan, o telebistan lan egitea, o telebista barruan, ze guztoko izan, teknikari, aurkezle, zuzendari, hor arlo asko daude. Guain diken ez dut finkau hainbeste, baina mundu hori generalki gustatzait. Irratien, igual esatari bezala, telebiziune, en kamara teknikari, o soinu teknikari, Eta esatean bezala, esatari bezala ongo bazinan, ze enotiziketa ematen, o mundo amarillo hori harrapatzen, o zestan emiliko zinan. Tokatzeana. Tokatzeana. Pixka da nentiko nena, ez da? Bai, hola izatea. Egia esan beti buru belarri berdina egiten, ni behintzat aspertu ingo nintzen. Azkenian aldatzen ibiltzia, eta, gio denboakin aurkitzea lekua. Edo egokin zaudena, o ea segertatzen den, ez da? Baina orduan ez dezu esan guandikan praktikan nuna dituzuin. Ez, guandik ez. Noiz esan behar dezu, uda pasata gero, ja, ni ustetu da iritsi melino ja esan berko zue, urren urtean presteoteko, ez da? Igual, baina ez dakit, guandiken con calma, denboiak, Lasai, oso ondo. Bueno, eta gero badakit, arlo hontan, argazkilaritza bertan dago, bai gustatzen zaizu argazkilaritza, ez da? Bai. Zerrei gustatzen zaizu ibiltzi argazkik ateatzen gehiena? Normalien izetea paisajiei, edo, iriletan da, jendiei kaleko, jendiei, da, no se.
ez dakit, Mugimendu. trafiko hori, movimiento hori, bai. Bai, Bai. Vale. Eta ateatzea dituzu, eta nun baiten igotzea dituzu, edo zutzako gordetzea dituzu danak, edo... Gehien bat niretzako gordetzea ditu, eta hola, viajeta eta jute ganien lekuenak da, gehien bat, lagatzea ditu niretzako eta rekuerdo bezala. Vale. Bai. Albuntxoak eta egiten hasi beharko zea, ez da? Hori da. Bai, bestela, danak hor gelditzen dira, zea, lañuan edo ez dakit nun Hori gelditzen da, dira, bai, eta gero bai, ez ikusten. Egia esan, ni hori, kriston posa amatik, guen izan dezula gainea, torri zaizkit oroitzapenak, nire gurasok leno beti izan, ez da? Eite zenun... Errela behatzeko nola zian beste histori horiek, lan letxe, nik guain zera. Analogiko. Bai, analogiko horiek, zera, gero, horiek beti albunea pasatzen zituen, da horre ote zian argazkia batu borroso, bestia zerura beira, bestia, baina gero horre oten dia. Bai, Eta gudako hor malda bate baserrin, daudela hor danak beteta eta irikitzezu, eta Bai. beste historioa da. Bai, Behor, zegoen ordan horien ikustia ondo dago, eta baino... gero zenbat argazki galduko iten, etorkizun batien gaur egun. Bai. Eta hor balin badaude, bueno, baserri zu hartzen bau, baserri zu hartu, baina orduan argazki ez dia garrantzitsuena. Sala da. Bueno, ikusi hemen zeitxura hartzen nahi dan hemen, Beitu, barazkik eta vuelta egon dia, tomategre martxa hartu du, eta guain sagarrak hartuko martxa. Piskat murrizten di joanian, orduan jabai botakoet, bertara, aragila, ardo beltza, eta salda. Botakotena da pixka gatza bertara. Bueno, ze musuaz horrekin? Ondo, hauek bertara botako ditugu, azpin, ezikintzeko. Oso ondo. Eta hemen gatza esan deten bezala. Bueno, eta zu nun bizizea? Azpitin bertan, o Aretxabaletan bizizea, o nun bizizea? Ba, guain ikasketak iten nahi zen einien, Aretxabaletan. Bai, Bale, ez junda etortzatik egunero, ez da? Bai, ba. Bale, eta hanze, bakarrik bizizea, o lagunekin, edo nola bizizea? Klasekide bat, Bai, mutrikuarra ane, Bai. eta, bueno, gero beste batzuk, nora magisteritza egiten nahi eta unas ingenieritza. Horrun gaude pixka furri. nik hori inoiz ez dut pasa, arlo hori, eta kiston ondo bizi biazate hor, ez da? Bai. Lanare bai, ikasire bai. Gero baita da pixukin hartin ze ambiente da, baina gu oso nada. Oso nadakazue guaingoz. Heldu horrei. Eta zesan behar nintzun, bazkaiak eta nola kudeatzen dizuen bazkaiak, erosketak, garbiketak. Bakoitzek berite gure etxik. Bakoitza beria? Bai. Bale, eta zer dakazu, bakoitza bere osgailua? Ez. Horre hongo ja gauza komunak, ez da? Apala dazkeu. Bai, bakoitza bere apalak, Bai. Eta ze hongo ja apal batzu beste baino kristuagoa dienak, ez da? Batzuk etxetik ekarrita, beste batzuk bertan iteko. Bai, Osa, batzuk hor taperrez beteta eta hola geho behotuta listo? Bai, batzuk bai. Ai, ama, ze ona. Eta adibes, garbiketa, komuna eta nola kudeatzen dezue? Egongela danon artean garbitu berko zu, ez da? Bai, fiskat sobre la marcha. Necesidad garbitzeko, garbitu, parin tokatzako nahi eta hola esakutela. Oi, sobre la marcha gure launakin etzun balioko. Sobre la marcha, a ver la marcha de quién, Bai, bai. Hori nala izatea, Osea, batzutako garbi da ona, bestentako ja ez da garbi. Hori da. Orduan beti zene garbitzeu, txukuno danak, azkenian, ez da? Bai, hori ala da. Eta zuzeintze horietan? Bueno, ni... Erdibiden? Bai, ni nahi oso txukune izatea. Ez, Ai, ama. Bueno, hemen ingo deuna daia, betu nola dagoen hemen, Aragilak, barazkik, zaharrak, ardo beltza botako deu, ardo beltza ere utziko jogor pixka murrizten, baina gutxi, Eta segituan ja salda sartuko deu, eta gixatzen jarriko deu. Eta martxan jarriko deu, itxita. Bueno, eta esan dezuleno txekorra barazkitanetik jatezula. Bai. Zemuz gibela, tripakik eta historioiek. Justu hori ez. Mekatxiz lamar. Ikusiko zu, erreportaia erradak hau, amezketan jokungo gara, eta bertan dago, behartzana jatetxia, teiteitu tripakik eharrak. Guazen bertara, ikustea eta goxatzea. Kaixo Joseba, Jose Nazionaiz, behartzaneko sukaldaria eta amezketan gaude errezeta batekeko. Behartzana egin zuten 1970 negurasok. 71 neola irikitzan jatetxea. Gero pizkeana, reforma batzuk gendie eta familia guzti lanen haitxutak neonek bakarrik hartu dut segimentue. Behartzana dator, negurasok ikusi zuen taberna asko izten ari zen amezketan. Eta orduan hemen ingurun etxon tabernarik, zutze honetan, eta jarri zen behartzana. Garai hartan zela, lo que faltaba, o bentzatoa.
Hemen lan egiten duena gehiena da jende herrikokin. Herrikoa eta asteburun da etortzen da jendea kanpoti. Pentsa, hemen mendi ere oso ezaunen dana txindoki. Orduan, txindoki gotzea, da minak ebadira eta minak ikustea eta etortzen jendea, bueltakon, asko, trago bat, bazkaldu, amaiketakoa, eozik gauz egitea. Eta jana guztia da tradizionala. Guk menuan ez dugu egiten, normalen kartan. Astean zehar bakarri normalen tabernan, baino bazkari barin baie erreserbatutakoa ere ematen dugu. Guazen sukaldea, guain prestatuko etxeu, tripaki batzuk, hemengo jendei gustatzen zaion plato bat. Tripaki egiteko, dauzkegu tripakiak, txekorranak, tripakiak egozitzeitxegu da garbitu aurretik. Egozteko 2 ordu eta erdi gutxinez egokin behar du. Eta osagari guztiak. Hemen daukegu pipar berdea, tipula, ezurrak, txoizoa, pimienta, gindilla, pikante pixkat emateko, eta gatza. Gero, hemen, ura, dani pixka botatzeio koinaka eta ardutxuria. Horregatik egin dauke kolore hau. Orain hasiko gea, tripakia moztutzen. Hau da errezeta bat ne amak erakutsi zitena. Oso errisa da, eta eozinek egitea baukena. Gauz bat ona dauke tripakia proteina asko dauzkeela, eta kolagenoare bai. Eta azalatzet eta oso ona da. Da, umerire erakustea pizkia tripaki jaten oso ona da. Tripaki egite ditu eta batzutan txerriankak ere bai, geho oioankak oso goxoa dira. Hoi gautza berezi bezala. Bestela gainezkoa da gauze normalak egite ditunak. Txuleta eta bakaioa, arraia, nahi dezuena. Eskatuzke hori, burrunake, erregitzie. Txuleta eosten dula basarritan, hemengo basarritan. Jendek nabaritzen du oso desberdin dela merkadu handitan saltzean baino. Zerrekin da basarrin kapritxoz atzitako txekor bat, aragi oso ona da. Tripakiak jende asko itzaion aurrena gustatzen. Eta gazte bat etorri izan, emanen probatzeko. Geroz, hasi eta beti galdetzeit, noiz tripakikin behar dituten. Osea, hain txarrak ez dira izango. Urte guztian normalen egokitzen dugu, baina abuztuan dauztaia deskantzu txiki bat egiten dugu tripakikin. Hor berokin, ez da, hor beste plato ensaladak eta gehiago jaten die. Bueno, Joseba, gogoratzen zea, historias abokadoz mondekuk egiten olaitu ginen, horti aurrea etorri da jende arrakasta bat mondeku jatea. Da begaraien el plato rei. Oain botako dizkidugu, tripakiari eta barazkiari, ezurrak, oain txorizoa, gio gatza pizka bat, gindilla, pimienta, eta prepatu den salda o likido bat, koinaka pizkatekin eta ardo txuriakin. Da, jokiko du minutu batzuk egosten. Oain irakitzen dago honen, botako dugu saltza tomatena. Ja bukatzeko eta demo pizka bat egoki eta ja jateko moduan dago. Haue dira, behartzanako tripakiak, Amezketako herrian, eta nahi dezunen etorri probatzea. Bueno, agur, da ikusi arte. Jose Ignacio, hoi ditukoi tripaki egin ditukenak, ai, ama. Bueno, xerra patatekin eukiko bere bai, Bai. Seguro bai, baina honek tripakik. Gauza erradia eta gaina noiz benka janin berdia gaina. Merke eta ona, sasoikua. Horrela jarraitu, eta gurian jarraituko dugu, besarka hondi bat. Bueno, hemen inbiar deuna dago. Hemen gixatuta dakau ja, txekor bustana, ingo dutena da, koipiak endu, ikustezu gaina, guain azten bagia moitzen. Aragila atea, bestia eraman, ua eraman, bestia karri, zeite zaigu, koipe hori dana nastu berriro, eta gero berriro itxoen beharko genuen koipea nagora jutia. Ja goian dagoela, guantxe hartuko et goiara bat, kenduko jo soberan dakana, eta gero bai aragilateakoet, bestia birrindu, barren gorrik hemen pasa, eta gero dena elkartu. Eta beste alde batetik, junbiarzea zu pure patata egiten. Baitu. Vale. Hemen txezartuko zu. Ingo zu patatak zuritu, Bai. berta bota, sardezka batekin zanpatzen jungo zea, ez ne txorrota botako jozu, gurin horren erdila, eta dana zanpatuko zu, gatzan puntua jarriko jozu, eta listo, bale? Hori da, labana hartu, zuritu, eta ekin. Eta nigre honekin hasiko naiz. Gero falta zaiguna da, bai,
jukare bai, egin behar detela da, moztu, fin-finak, eta prejitu txip batzuk egiteko. Bueno, irakurriete bai, aizara zure musika estilua bilatzen, ezta? Bai. Eta, Guain, bota. pixkanaka, hasieran hasi nintzen, hola, pixkat pop, lasaie, baladak iten. Bai. Eta guain pixkat hain naiz. Ez dakit, musika modernuo, sintiek, pixkat synth pop edo pop rock estilo horta, pixkat juten. Eta abestiak asko aldatu dira? Doinua, ritmua, dana aldatu duzu pixkat? Nik uste bastante aldadala. Igual, letra aldetik da igual guain diken, ez dakit, gai igualetan edo antzekotan segitze du, baina musikalki nik uste bai aldadala, bai instrumentazio aldetik eta baita, bueno, instrumentu horiek alkarrekin nola juntatzeien da hori dana. Eta hori dana zu deziditze zure bai, nola egin da zein da beste aurra beste atzeta? Bai, azkenin referentziak bilau, eta, bueno, referentzi horiekin, bueno, zehose guztokuin. Ze ona, egia esan. Gauza txugun egitezu eta ze musika polita egitezun egia esan. Ja irrikitan hau, zabia bukatu eta joko zu abestitxon bat, ez da? Bai. Ze ona, hemen nion ja. Batzutan tokatzen zaigu, denbora gabe gelditzen gala, baina gaur utziko dut denbora. Musika entzuteko bai. Zer zizatea, adibidez, kantu bat iteko garaian, gauzaik zaiena, o denboak egin ematizuna zuri. Ni pentsatzen dut, bueno, danontzako ez da berdina izango, artista batzutan saltasun gehiokiko zu beste tamaino, baina zure kasua zein da. Nik uste dela jain kantu daukezunin, ja gitarrakin edo pianukin komposau dezunin, pentsatzi ze aspektu, ze ikuspuntu nahi dozun eman, bai instrumentu aldetik, bai imagen aldetik ze nahi dezun esan, imagen horiekin. Nik uste hori dela, kantu horren inguruen biltzeien gauzoi edanakin ze nahi deunin. Hori pentsatzi edala nik uste zaiena. Eta buelta asko itituzu aurre atzeak hau bestia aukerakin. Ez da, nik pentsatzen, guzu galdari bezala, errezeta bat o plater bat itiko garaian, behin da berri zin behar dugu, azkenian ez dut behitu hau da. Gio entzutezu eta gero emate urrengo gunean eta beste aldatu itezu berriro, baina. A ber, mila saiakera iteituzu eta gero ikustezu, saiakera horiek igual, ez dila honak, eta horren bai horrezkatze, denborie eta pentsatzi eta mila aldiz probatzie ondo arten arte da gustua geldio arte. Eta zu bakarrik gelditzen zea, odeitze jozu adibidez zure bi guaingo laguna eta esatezu, menga entzun hau, a ber, zer bilatze zuen zueko, jendia ze topatzeun, o igual jendiak gehiago mareatzen bukatzei zu igual. Beti saiatzen naiz, ingurukoei opinio eskau eta olako gauzak iten. Eta bueno, gaur egun artista artean oso modan da ona, beti onda, baina oso aberazgarria dana, ez daki kolaborazio batin, artistan batekin, edo gustoko zitzaizun, o tokatu zaizu itia. Justu epe honetan badao bat, oendik ezin dut esan zein dan. Iepala, hoxe nahi genuen jakin Badao bat, eta, bueno, kolaborazio horrekin, obviamente oso guztua. Baina, bueno, kolaboratzi eta hola, gustauko ziten beste artista batzukin, hemen Euskal Herriko artista ezberdinekin, eta hola. Baten bat baldakazu esaten, behitu honekin gustako zitzaiten, edo beste honekin. Azken bolarain hain naiz asko haitzen, olaia intziarte, eta behakin nahiko nuke gustauko ziten baitare, behakin zehozein o kontzierton baten, o kointzidiu ezkeo, zehozeiti, Aber, hemendikan entzute egun eta, zure laguna da, ezagutzen duzu pertsonalki? Ez, guaingoz ez. Ez te dauki suerti ezautzeko. Bueno, denboa dakau, guainik denboa dakau. Bueno, hemen inbiar diotena da, birrindu, eta gero, ikusi behar dut, zenbat barazki dakan, baina, bueno, hemen dakat, artoirin pixkat prestatuta, bestela botako diot pixkat, ni uste ja, eta diska berrian, abestianak originalak izango dira, edo bertsioen bat topatuko dugu bertan? Izengoie 5 kantu eta 4 izengoie originalak. Bai. Eta gero izengoa lehenengo nere kantue azken agurran bertzio bat sartuko. Vale, azken agurran bertzio bat. Hori da. Vale. Hemen dakat, ura eta harto irina. Eta honek ingo duguna da saltza loditu irekiten danian. Orduan, ja, botako dut bertara. Beitu, barren horrik eba, ja, vuelta eta vuelta, markatu ditut pixkat. Vale. Bertara botako ditugu. Vale, torrianea. Vale. Listo. Oso ondo. Saltza guztia. Epa, igual lagundu behar diazu gasbatxo bat iten, Bai. A ber, eldu nazu hau. Horrela. Bai. Oso ondo. Botako detau dena bera, barroa. Oazen lagunak. Dena bertan. Oso ondo. Eta hemen, hartu egoia da, behitu hause, beste gazik induko.
Guain sartuko jotonei, eta azpinola ematen, ateako zaio dana. Bai, itxura hartzen nago. Bagoaz aurreaka. Oso ondo, zu ere bai, ez da horrekin, ez da? Kostatzen nahi zaiz, pasatia. Kostatzen nahi altzaizu? Bai, birringa, joa sartuko jau zondu baten bezala, Horrek daka soluzioa badaka. Baina, bueno, nahi gustatzen zaite bai, pure patata hola eskusindakua bere xarma eukitzeu, bai, bere xarma eukitzeu. Buah, eharrein dugu hemen, igual pasin gea, Irekiten astean ean igual triskantza eukiko du. Ingo deuna da gauzatxoa, beitu. Huria bukatzen hasiko gea, hau pasakoet beste ontzi batea, eta nik txipak prestatzen dituen bitartean, zu kantu botako zu? Bai. Ze kantu, nola izena du? Zu kantue. Bikain, adi lagunak, gu entzuteko pres, irrikitan gaudeta. Adi. Eseritanoa eraikiun munduari begira buruan dabilki gitarra baten melodia iparraldetik ekaitzato faltsuaren itzalak beterik erraiak bide gurutzean oiuka eta zu non zaudezu nintzen ahila orain zer egingo du eta zu bizitza berri bat non baiten azken agur bat edo gero arte bat eta banoa atzean utzi dut nere izana etorkizunak atondu didan lekura narama bake faltsuaren itzala beterik erraiak bide gurutzean oiuka eta zu nintzen ahila orain zer egingo du eta zu non zaudezu euritan tekloratuko ote dute bizitza berri bat non baiten Ai ama, deñe, ai ama, ze goxua, zorionak, ze kantu goxua, jarraitu arrakastan, eta hemen elkarrekin indeun,
txekor bustana saltxan, eta juka txirprak albuan. Eskerrik asko, bene-benetan, eta sare sozial nun topatuko zaitugu. Sare sozialetan jarraitza gaiazu eta hor bertan. Nola jarri jateu, Dene Music /, eta hor informazioan. Adibili, goxatu nahi bazue, badakizue. Arratzaldeuna pasa, eta bihar arte lagunak.